Kaixo, gaur azalduko dugu Classroom ikasturte hasieran nola antolatu irakasle bakoitzak eta mintegikideen artean. Lehenengo gauza egin behar duguna da, maila horretan ematen dugun irakasleen artean Classroom orokor bat sortu. Adibidez, teknologia DBH bat. Sortuko dugu orokorra, ikasgela bat, eta hor joango gara edukiak sortzen koordinatuki. Hori sortzen dugula, ondoren, irakasle bakoitzak, bere gelakoa sortuko du. Eta joango da, orokor hortatik edukiak eramaten bere gelara. Hau orokorra zerotik hasi daiteke, baina posible da baita ere, joan zen urtean eginda balin badago, ikusten duzu, hau joan zen urtekoa da, honen kopia bat egin, eta gero aurtengoan behar diren aldaketak egiten joan. Importantea dena da, sortzen ditugu. Gela guztietan, ikasgela guztietan, gure mintegiko erabiltzaile orokorra sartzea. Kasu honetan, teknologia@koldometxerena.net. Sartuko dugu irakasle bezala guztietan. Horrela, irakasle bat bajan sortatuko balitz, aukiko luke mintegi buruak, kontu hau kudeatzen duenak, aukera aukiko luke beste norbait sartzeko. Goazen orain nola egiten den ikustera hau guztia. Hemen dauzkat iazkoak, hau gela batekoa, hau garbitu egin behar dut eta eramango dut artxibora. Gero artxibotik ezabatu ahal izango dut. Eta hau da, lehenengo mailarako erabili genuen orokorra. Beraz, egin behar dudana da, honen kopia bat egin, hau berrera biltzeko, eta gero hemendik gela bakoitzera eramateko edukia. Aurtengo data jarriko diot, eta beti importantea da erabiltzea izen berdinak. Ikasgaiarena, ikasturterena, orokorra, eta hemen azpian, atalean, ikasturtea. Horrela, ondo ikusten dugu, bai izenburua eta bai urtea, bereizteko. Kopia egin dut, izena aldatu diot eta kopia egin dut. Eta hau, joango gara, hornitzen eta aldatzen irakasle guztion artean, maila honetan ematen dugun irakasle guztion artean. Orain egin beharko dudana da, sortu nire gelak. Sortuko dut nire gela eta jarriko dut izen egokia. Danok berdina izatea importantea da. Listo. Hemen daukat nire gela berria. Joango naiz lanetara eta lehenengo egingo dudana da gaiak zehaztu. Zenbatuta komeni da, orain gai honetan sartu dezaket nik sortutako jarduera bat edo eduki bat, edo berrerabiliko nuke lehendik irakasleon artean sortu dugun gela orokorrontatik, ikasleak ez daudena noski, irakaslea bakarri gaude, hemendik ekarriko nuke jarduera bat. Bat. Hemen aldaketak egin ezazke, nahi dudana argitaratu. Gaia ere ekarri dit, baina gaia ezabatuko dut. Ekarri dit, eduki hau, kokatuko dut behar den bezala, eta oso importantea da ondo zenbakiak jartzea. Sarrera da gaia, eta honi jarri diot, bat. Lehenengo gaiko, lehenengo ariketa. Horrela joango ginake, ariketa guztiak sartzen. Hurrengo gaia, eta hemen sortzen dudan lana jarri beharko dut. Hau eramango dut, bere tokira. Orduan, ondo izendatzen baditugu, bai gaiak eta bai jarduerak ordenatuta aterako zaizkigu, eta ikasleak ere asko hobeto argituko dira.
Bueno, horrelaxe utziko dugu, antolatu dugu ikasturte hontako. Ikasgaia kontuan eukita daukagula irakasle hontzat bakarri den. Ikasgela gure artean edukiak sartzen joateko eta gero hemendik ekartzen ditugu ikasgela bakoitzera. Eta iazkoa artxibatu nezake. Eta horrela garbi-garbi eukiko nuke. Bueno, besterik gabe, hurrengo arte.